Kirolariek gazte erretiratu behar izaten dute. Baina ez dira geldi geratzen. Gaur, Mieltxo salalegigaz egongo gara. Denok gogoratzen dugu, duela 7 urte, 329 kiloko harria jaso eta errekorra jarri zuen eguna. Baina, gaur egun, zetan ote dabil? Rekorra lortu nahi zinun eta asko prestatzen zinen, den utzi alde batea, eta zen lana, harri eta deskantzue, eta orduan gauza asko uzten zen bazterrea. Mieltxo Salalegi Leitzan jaio zen duela 40 urte. Euskal Herriko harri jasotzaile hoberena dela uste dute askok. Gaur egun, harriekin jarraitzen du lanean, baina beste erabatean, lasaiago. Orain, bizitzak erronka berria jarri dio aurrean. Oi, Aitor, zea izan zerka. Hola. Betu, zeba jende. Merko atxuz. Hola, segitu, non? Harriak astunak izango dira bai hau, Bueno, astun ez da, baina zema momentuetan, biskoat, Ai, Betu, Aitor. Arrezen moduko orduen, astune, baina alegrezen bitzelak, ez da, posak bitzelak. Bai, kiston pozak eman ditu egizak. Lehen entrenatzen pasatzen zen 3 bat ordu eunen, eta bain, bueno, asko zegutxiko ez, ordu bat, edo zenbait honetan batez. En fin, eta horrepa denbora gehiago maite izo beste gauz betzutakoa. Gozaltzeko ordua denez, biberoia behar du Aitorrek, eta Migueltxok eman egin behar. Lehen semea duenez, oraintxe ikasi berria du etxeko lanak zein gogorrak izan daitezken. Zegoixoa. Hau, Migueltxo, biberoi jasotzailea da, no? Bai. Horre, biberoie preparaetan ondo ikusaitu, baina, etxeko lanak eta zer? Zela konpontzen? Tokatzen denen. Guain edurne ez dago hemen, ontzik arbitu, lurre fregatu, ez, bueno, tokatzen dena iket eta launtzat etxen. Oin dela hilete pare bat edo, gimnasioan, bueno, ama iraitekoa, osaba bat pilotari eta futboliste, aizkoldarik, bueno, zerta, harrin, iraiten, pilotan, aizkoan, beste gerantzun zion, oi, 5 urteako kirolen aspertu eta parrandero latzago bezala. Da esan nun, Dios, ez tigarrozo faltik. Aitorrek esaten badu jarraituko duela, ni saietuko nahi launtzen, da gero, bueno, noraino iristen den, hau ze egiten duen. Baina, bueno, ez dakit hasiko den, zatik amak pilotara edo futbolera edo ireitera, eta nik aizkora eta harrie, eta ez dakit. Azte barruen zer plan egitezu? Aztez, bueno, astelenen goiz da atxaldelan iket, eta gero beste, torlasai, beste honetan, atxaldetik bakarra. Eta orduan, bueno, ama seguntze lan duen goizetik edo atxaldetik, tokatzen da, ez da tokatzen. Bai, edo batera edo bestera. Bai. Da, zein da orduen geroko plana? Gaur leitzea. Leitza? Bai, gaur estelena. Aitorrek jakin jau, gaur gatozela eta gaur kakipez. Aitxeri tranquil itxi, txixe bakarrik. Bueno, garbitu politu eta kakata horreke. Iurri, a ver. Heldu gara, ez? Bai. Leitzako udal kiroldegia. Jauna. Hemen kirolari onak urten da nametik, leitzatik, Bai. Joder. Harri jartzen da pelotan, Bai. Futbolen falta bakarren bat, baina, bueno, laster. Bai. Lasterreteko. Leitzara, Barriola, Bengotxea, Peruren aita semeak, gero aizkoldariak heldu dire orain, izan du dire Pantxastibia, eta bar. Euron. Ermoz, ongi, hemen txapeldunakin. Buelta bat emoten, sasoian jarri nahi dut eta harria altzatzeko. Normalen zer, Migueltxo, bertu da jozu lan edo? Bai, hemen eutien naiz aten goizetan, da gero klase batzuk, baita ere pesatan, hortxeoten gata, bueno, ongi. Danien mugitzen zara, bai, pixkat. Kiroletik urrin mantenitu zaitu eta horrek laguntzen dugu fizikamente ondo goten edo? Bai, pixkat, zaintentzak, gero rato libretan pixkat entrenatzezo, eta, bueno, gustora. Gaztetatik hasi zen Migueltxo lanean Iruñako kiroldegi batean. Egun, Leitza eta Berengoan aritzen da eskolak ematen. Gorputza sasoiko mantentzeko aholkuak ematen dizkionez jendeari, ea guk zeo ikasten dugun.
Oso baina harriko, bizkorretorria ez ongiko salduk? Ongiko salduk? Nik, giuzaskurik ez lo. Igual errexago zin esate juzuena, ez? Bai, nola ikusten duen zeharre probatu duzula, errexagoa da. Eunon! Eunon! Emuz, ongi! Bueno, Ximari, venga! Asi berdi, mantxo! Venga, a ver, joazen, orpoan gainen. Lontxok, Estitxuk, Milak, Anak, Josemarik eta Pablok Leitzako okile tailer okupazionalean hartzen dute parte. Aizaldia nola bete asmatzeko eskulan eta kirol eskolak izaten dituzte. Astelenero etortzen dira Migueltxorengana eta maitasun berezia diote. Da, Migueltxo, nortik zabizi, ba? Horako klasi ematen. Hemen, hauekin, ja lau bat urte, bai? Hau laugarren denboraldie, bai? Gero urrian nola hasi, eta ekain arte, eta gero dudan deskantzo. Eure bebearko ez. Bai. Ez dakit irakasle horren izeno ez, baina, bueno, berak galdu eta beste esaten du. Hotzen, bat. Jatu gara bai. Bai. Zara muja. Hola. Kanta jutxean. A ver, hotzen gerrikin, suave. Hop. 6, 7... Zitzia derra da gurekin, Bai. Normalen, gimnasia gukin baino, beak iten do. Eta konturatu zaten, azten da mugitzen da, gero gu, aldun bezala, no? Bai. Venga, bestaldea. Txukuna, ekosu, ondo kumontzara. Bueno, bai, nahiko ongi moldatzen ga. Eunen baten beste diskutitzo pixko bat lontxokin, pilota gora, pilota bera, lontxo. Pilota saldiak bai, ez? Bai. Bueno, zein jau. Abelena, ala bengoetxeana? Bengoetxeana gana bien. Bai, bengoetxeana, bai. Bengoetxean auzoa da, eta orduan, Abelona da, Bi gondoan biziten dira, orduan. Oso eskerroneko atie. Bera pozik etortzen die eta bera pozik ikustekin nire bai. Klasik normalien esan, prepareta oso, ez? Ja, nuna urte batzu bat mazken gutxi gora bera, eta prestatu da, orduan segita da... Dinamika bat, orduan, ez? Bai. Balde zertu da, goien bizikleta, remoa, pesa, denak. Bueno, pixka bat, beraiek ze nahi duten, gutxi gora bera hartan saiatzen da. Gero, ordu eratzen denen, azkeneko gola sartzen duna txapeldu. Bai. Bueno, venga, Ximari, futbol, saka. Venga, Estitxu. Sartu dugu gol bat de Ximari. Gol. Venga. Bueno, venga, ata ditzen. Mantxo. Ze arri oso dira, gua. Liburu gile, nentza bestazutzat. Berreunekoa, 230, zilindora, pixkoa berotzeko. Berotzeko? Biztena bai. Aixe. Hala ba. Harriak gora, harriak behera, horrelaxe mantu bizitza Migueltxok. Gaur egun, aldian erakustaldiren bat edo beste egiten dugu plaza batzuetan. Markarik apurtzerik ez du buruan.